Argi dago azken urte hauetan emandako aurrerapenen ondorioz, istripuak sortzeko aukera handiagoa dagoela. Era berean, hauei erantzuna emateko kalitate gehiago dago. Legearen ikuspegitik eta alderdi moraletik, zaurituari laguntzeko dugun obligazioak protokolo sinple, bizkor eta eraginkor bat izatea eskatzen digu. Lehen sorospena, istripua izan duenari edo bat-bateko gaixotasuna jasaten ari denari ematen zaion lehendabiziko laguntza litzateke. Kasu baten ebazpenak zuzeneko lotura du momentuan ematen zaion laguntzarekin. Sorospen kateak zenbait maila ditu. Lehenengo laguntza eskaintzen duena lehendabiziko mailan kokatuko litzateke. Istripuaren edo gaixotasunaren lekukoa izango da, beraz, edonor izan daiteke. Aurrean duen egoera horretan nola jokatu behar duen jakin behar du. Zer egin dezakeen eta zer ez duen egin behar. Zalantzarik izango balu bat bira deitu dezake. Larrialdi deien koordinazio zentrora. Bigarren mailari in situ laguntza deituko genioke. Istripua gertatu den lekuan, lehenengo mailako eta bigarren mailako ebaluazioa egingo zaizkio. Laguntzarako ahalik eta baliabide material eta giza baliabide egokienak erabiliz. Hirugarren mailaz zerbitzu bereziak arduratzen dira. Hau garraio fasea litzateke. Zauritua ospitalera eramaten da ongi hornitutako eta trebatutako laguntza ekipamenduak erabiliz. Laugarren maila, errehabilitazio zerbitzuei dagokie. Gaixoa errehabilitatu eta zaintzen dute ahalik eta osasun egoera egokiena berreskuratu dezan. Istripuaren eszena ebaluatzerako garaian, lekukoek zer gertatu den, nola gertatu den, zenbat zauritu dauden, nola aurkitzen diren, eta itxuraz larritasunik gehien nork duen esan ahal izango digute. Lekuak segura izan behar du zaurituentzat, bertan aurkitzen diren pertsonentzat eta baita geure buruarentzat ere. Horrela, biktima kopurua areagotzea ekidingo baitugu. Babesaren zenbait adibide dira, zirkulazioa etetea, txaleko islatzailea janztea, latexeko eskularrua janztea, argindarra moztea, edota laguntza ematen hasi aurretik sute bat itzaltzea. Hirugarren fasean, istripua izan duenaren ondoan geratuko gara, eta norbait bidaleko dugu hurbilen dagoen telefonora. Bat bira deitu eta ondorengoa adierazi beharko da. Istripua zehatz-mehatz non gertatu den. Ze istripu mota den eta ea aularritzeko aukerarik badagoen. Zauritu kopurua eta duten itxura, eta azkenik geure burua identifikatu beharko dugu nor garen esanez. Garrantzitsua da laguntza emate hutsagatik ez ematea. Zer egin behar den ez badakigu, hobe da zauritua ez manipulatzea. Honez gain, ez saiatu inoiz zaurituak zeuen ibilgailuetan inora eramaten. Hobe da sorospen zerbitzuen zain geratzea. Une jakin batean bizitza salbatu dezaketen ekintzak egitea mugatu behar dugu. Laguntza zerbitzuak iristen diren arte. Pazientea ebaluatu egin behar dugu. Horrela, lesioen garrantzia zein den jakin eta honek gure ekintzen hurrenkera zehaztuko baitu. Gogoratu pazienteen ebaluazioan bi fase bereizten direla. Lehen mailako ebaluazioa eta bigarren mailako ebaluazioa.